Maritxu norazoaz eder galantori, iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago ardo txotxuria, biok edango degu nahi degun guztia. Jepa, zen moduz lagunok! Ni primeran, nire laguntxoa den Maritxurekin gelditu naiz. Trapuak egiten irakatsiko dit, bera irulea da. Ez aldakizue zer egiten zuten iruleek? Hemen, Atarrabian, Ultzama ibaiaren indarra probestuz, batana sortu eta trapuak egiten zituzten bertan. Horregatik, Atarrabiako biztanleria, traperoak izen ordearekin ezagutu da. Nire laguntxoak oraindik ere lanbidea bizirik mantentzen du. Ikasi nahi duzu zuek ere. Etor zaitezten nirekin.